Nik ez dakit ezkerreko politikan ereduak dauden balioko dizkigutenak, ze azken finean ezkerrak batez ere krisi ekonomiko garaixetan ba, ez du eukitzen, hola baiteko euki biharko zaban apoiua, ba, beti eskumakin lotzen dalako dirua eta jendeak dirua lotzen du gaur egun ongizate sozialakin, ne ustez kontrakoa da. Nik ereduak aipatziaren, aipatuko nintxuzke praktika honak. Osa, errixari galdetzia, errixak parte izatia, nolaiteko erantzun gizun bat zentitzia. Ez dut uste, dabanikan eredu klasiko bat, gaur egun 21. mendian aplikau lehikena. Nik bai uste daudela gauza eta herramienta asko ez dianak erabiltzen, eta errexagoak izan beharko liakenak erabiltzeko. Nik niri gustoko jatan Euskal Herrixa eredu bat izatia Europan. Gauza askotan bagera, izan gera, hemen dakagun egoera edo burbuja hau, niri ekotono deitzea gustatzen jata, zeran biologian bi ekosistema konbibitzen dauen tokixan, ba justo hor fronteran bizi dianak nolait garatzen dute beraien habilidadiak ba, bestera batera, gogorro, azkenian bizi dalako fronteran, eta da, nik uste Euskal Herrixan badakagun egora gaitxik, ba, Frantzia eta Espainiaz banatuta gaudela, eta Euskal Herrixan tartian ekotono hortan bizi dala, nik uste tingaitxula historikoki ere indartxu, eta niri guztauko jatan, ba, mendikan 10 urtera itzen biharrian Euskal Herrixataz ba, Estatu Espainolak imposatu nahi dizkigun gauzetan terrorismoaz edo beste gai batzutaz, guztauko jatan esatia, joe, betxu ze eredu hona dan Euskal Herrixa, ba, guazen ezagutzera Euskal Herrixa, guazen beraiekin elkarlanean aritzera, eta mundu mailan ezaguna izatia Euskaldun bezala gure nortasunan, benetako nortasuna argitara ematia. Eta ni egun hori iristen danean lasa hilko naiz.